Itxaroten ari gera, arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan jende honen aurrean. Hemendik ateratzeko kanta berri bat on bat, zuek ez aspertzeko. Una final realmente preciosa que nos han ofrecido estas chicas de la categoría infantil cadete. Benetan be final ederra, polita eskaini doskue, bai Kaikuk, bai Portugaletek zorizonak, ze benetan bi ontzi onei beste bi bai jakina, baina zelako finala eskaini doskue. Bai mutilezkoetan be bai, mutikoetan be bai, bai nesketan be bai. Vamos con estos tiempos, Kaiku 4:51.54, Kaiku 4:51.54, Portugalete 4:51.83, 4:51.83, Portugalete en centésimas, como decíamos, menos de 30 centésimas. Lutxana, tercera posición, 5:05.30, 5:05.30, Itsasoko Ama laugarren, 5:16.70, 5:16.70 para Itsasoko Ama, y Bermeo, 5:20.39, en quinta posición Bermeo, bosgarren, 5:20.39. Eta kadeteak hemen datoz, ia ba, zelako finala eskaintzen dozkuen kadete honek be, bizotza, ja sufritzen be, hasite dekogu, ya tenemos ya el corazón sufriendo ya un poco con estas finales que hemos visto. Pero bueno, ya vamos a ver qué nos ofrecen en esta categoría cadete. Hortxe datoz, lehenengo kaletik Deusto, bigarren kaletik Itsasoko Ama, hirugarren kaletik Zierbena, atzo denborarik onena Zierbena gogoan izan, laugarren kaletik Bermeo eta bosgarren kaletik Kaiku. Emoten deu, sotera datorrela, zeo zer aurreratuta. Vamos a ver esa primera referencia. Hortxe datoz, bost ontziak, Sotera eta Zierbana, Zierbana eta Santurtzi emoten deu zeo zer aurreratute datozela. Zierbana, Santurtzi, Santurtzi, Zierbana, primera ziaboga, ahí van los dos. Hortxe bi embarkazioak, ja Sotera, ja Zierbana, zeo zer aurretik emon dugu, ziabogie. Eta gero hirugarren, Deusto emoten deu, Kaiku eta Bermeo nahiko batera, laugarren posturako lehia horretan zeo zer aurretik hartu duela Kaikuk emoten dau, baina lehia hor lehenengo posturako emoten dugu behintzat, Zierbana eta Santurtziren artean izango dela. Atención, porque el mejor tiempo era ayer para Zierbana, pero Santurtzi da primero en esta primera ciaboga. Vamos a ver esos tiempos. Tiempo para Deusto, 2, 0, 5, 2, 0, 5, Deustok. Itsasoko Amak 2, 0, 2, 2, 0, 2, Itsasoko Ama, Zierbena 2, 0, 3, 2, 0, 3 Zierbena, Bermeo 2, 0, 9, 2, 9 Bermeo, eta 2, 8 Kaiku. Beraz, aurretik emoten dugu Zierbena eta Santurtzi doiezela, oin zeo zer aurreratuta emoten du behintzat hemendik ikusita Zierbana doiela. Baina bosgarren kaletik Kaiku be, geldiro geldiro badabe, aurrera doiela emoten dau. Sotera hortxe Zierbenagaz batera, zeo zer atzerago geratzen deu lehenengo kaletik, Deusto, Berriogaz batera dagoala emoten dau. Vamos a ver la segunda referencia, en este caso cadete, 1500 metro, hiru luze egin beharrekoak, bi ziaboga, lehenengo emon dabe, Santurtzi izan da, lehenengo postuan lehenengo ziaboga honetan, ia ba zer gertatzen dan, bigarren ziaboga horretan, atzo gogoan izan, sailkapen, proban, Zierbana izan zala, denborarik onena. Vamos a ver, la segunda referencia, parece que Zierbana coge la proa de la regata, pero seguida muy de cerca de Sotera. Vamos a ver esa segunda referencia, 1500 metros, recordamos, tres largos para estas tripulaciones ya categoría masculina cadete. Atención por la calle 5, Kaiku, calle 2, calle 3. Atención, ya maniobran Sotera y Ciervana. Sotera y Ciervana, las dos al mismo tiempo. Las dos al mismo tiempo, Kaiku ya. Deusto no vemos en la primera calle y ya Bermeo. Santurtzi y Zierbana prácticamente al mismo tiempo. Vamos a ver los tiempos oficiales. Eta Itsasoko Ama, Zierbana, perdón, 4.35, Itsasoko Ama 4.36. Beraz, Zierbana 4.35, Itsasoko Ama 4.36, 4.40 egin dau Kaikuk, 4.41 Bermiok eta 4.42 Deustok. Vamos a recordar esos tiempos. 4.35 Zierbana, 4.36 Itsasoko Ama, 4.40 Kaiku, 4.41 Bermeo, 4.42 Deusto. Beraz, ya lo estamos intuyendo ya que también esta va a ser una final de infarto. Zierbana y Santurtzi, Santurtzi eta Zierbana hortxe, Santurtzi, Santurtzi eta Zierbana hortxe datoz bi ontziak. Luze erdi geratzen jake estropada bukatzeko. Estropada amaitzeko luze erdi. Eta lehenengo posturako borrokan Santurtzi eta Zierbana, Zierbana eta Santurtzi. Zeo zer atzerago, hirugarren posturako borrokan Deusto, Bermeo eta Kaiku batera. Bi taldetan banatuta bost ontziak, lehenengo posturako borrokan Zierbana eta Santurtzi atzerago. Hortxe datoz Kaiku, Bermeo eta Deusto, Zierbana emoten da, oso zer aurretik datorrela, Santurtzi be pelika horretan, lehenengo posturako borrokan, patroia zitunik hor ikusten dugu, Santurtziko patroia zitunik badata, aizia aprobetxateko, hortxe ba, Santurtzi, Zierbana, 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 emoten duzu zer aurretik datorrela, ikusi Santurtziko patruila zutik, aizia aprobetxateko, Zierbana va a ser la campeona, hortxe Zierbana, azkeneko paladatan sartuta Zierbana, Zierbana, azken palada Galipoentzat, ja Zierbana, txapeldunak, bigarren postua, Sotera, ja Sotera, hirugarren posturako lehia, Kaiku ja, Bermeo ja, Deusto ja. Zierbana beraz, txapelduna. Zierbana, txapelduna, Itsasoko Ama bigarren, hirugarren Kaiku, laugarren Bermeo, bosgarren Deusto. Así ha quedado la clasificación ya definitiva de la regata. En espera de tiempos oficiales, ya tenemos un campeón en esta categoría cadete masculina, que no es otra que Ciervan. Ahí hemos podido ver también el esfuerzo que hacía la tripulación de Santurtzi para no perder esa opción. No es muy habitual ver a los patrones de pie en batel, pero ahí podemos ver, ahí veíamos al patrón de Santurtzi, la habilidad del patrón de Santurtzi, apesaje, Zierbena, Itsasoko Ama eta Kaiku. Kaiku, Itsasoko Ama eta Zierbena batera pisatera mesedez. Esan dugu modura ez da ohikoa bateletan zutik ikustea patroia, baina hor ikusi ahal izan dugu Santurtziko patroia aurre mutikoa zutik.